Nire izena Iban Zaldua da, irakaslea naiz, irakurlea eta baita idazlea ere, eta Txejov versus Shakespeare proiektuan parte hartzen dut James Robertsonekin batera. Txejov versus Shakespeare proiektua eskutitz truke batean datza, James Robertsonek ez idazten dit niri eta nik berari erantzuten, eta hitz egin proposatu dizkiguten gaiak hitz egiteko dira, identitatea, hizkuntza, literatura eta Europa. Bueno, idazten ditugunak eskutitzak dira, baina ez dira lagun bati ez pribatuki idazten dizkizun eskutitz batzuk bezala, ez. Alde horretatik gehiago esango nuke genero epistolarraren eta saiakeraren arteko nolabaiteko nahasketa dela, ze badakizu helburua hori baita publiko aurrean aurkezteko eta publikoak irakurtzeko testu batzuk sortzen ari zarela, ez. Atentzioa eman didana nik uste nuenaren kontra da, uste nuena baino antzekoagoak direla, o iruditzen ari zaizkidala bi literaturen eta bi hizkuntzen arteko egoerak, ez. Abuztuaren hasieran, Edinburgoko nazioarteko liburu jaialdian egongo era James Robertson eta biok, eskutitz elkartruke honen emaitzak, bakoitzak idatzi dituen 6 eskutitzak publiko aurrean erakusten. Nik gonbidatuko nituzke eskoziarrak etortzera abuztuko jaialdira, literatura handiak menderatutako mundu batean, literatura txikietako irakurleek elkarri zor diogun nolabaiteko adeitasun eta elkartasunagatik.